Ongi etorriak Arantzazura guztiok, bai onaino etorritakok, baita segura irratia eta internetez hurbildu zaretenok. Gaur, jaunaren promesa betetzen da gure artean. Nahi nire izenean bildurik zaudetela, han nago ni zuen erdian. Berarekin bat egiten dugu horrela. Berak gurekin bat egiten duen moduan. Inoiz baino presente dago egiten da Jesus jauna Eukaristian. Suma dezagun bera gure artean. Kantuz emango diogu hasiera Eukaristian, zutiturik. Piztu da Kristo, aleluia, gure kantago, aleluia. Jainkoak baitu gaur Kristo piztu, aleluia. Bere indarrez piztuko gaitu, Aleluia, aleluia. Piztu da Kristo, aleluia. Gure kantago, gure gorputza baitu egoitza, aleluia. orain berekin gaitu batekin, aleluia, aleluia. Piztu da Kristo, Aleluia, gure kantago, Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, arreba eta anaia maiteok, Jesu Kristo gure jaun berpiztuaren grazia eta bakia, Aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren adorea zuekin. eta zure espirituarekin. Pasko igande honen pozetan biltzen gara, Jesusekin bat eginez. Az gaitezen jaunari errukia eskatuz, bataioko uren doaina geuregan jasuz. Paskoako iturburutik datozen uronak dira. Paskoati salbamen betez, ibaika datoz herrira. Bataioko ponte maitetik askatzaile datozura. Erabat berrituko gaitu, urauen espiritua. Salva.
erruki dakigula jainko guzti zaltzua, eta gure pekatua barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintza zenuetan jangoiko ari. Aintza zure jauna, da eskerrak zuri. Eta bakea lorrean haren gogoko gizonei, ainaundita eder zaitugulako, gorazu bedenkatua zu, gorespen zuri auspezagur eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko baita guztia alduna. Aintza zure jauna, da eskerrak zuri. Jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildoz, aitaren seme. Zuken zen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Zuken zen duzu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarri zaudezu, erruki jauna. Aintza zure jauna, da eskerrak zuri. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goikoa Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Aintza zure jauna, da eskerrak zuri. Zutik, otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztidun beti erekoa, burutu ezazu gugan beti Pasko sakramentua, bataioaren bidez bizi berritu dituzunak, zure laguntza eta babesari esker, fruitu ugari eman dezaten, eta egizu, betiko biziaren zorionera hel daitezela. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Lehen Kristau elkarteak, Paskoaren esperientziaz nola sortu ziren ikusten ari gara igandez igande azken aldi honetan. Ikus ditzagun geure elkarterako beharrezko ditugun jarrerak zeintzu diren. Hoy escuchamos cómo Pablo es acogido entre los apóstoles de Jerusalén y es incorporado a ese mismo apostolado. Escuchemos. Apostoluen eginak liburutik. Egun haietan Saulo Jerusalemera iritsi zenean ikasleekin elkartu nahi zebilen. Baina beldurra zioten denek ez baizuten sinisten
benetan ikasle zela. Orduan Bernabek Saulo berekin hartu eta apostoluei aurkeztu zien. Kontatu zien nola ikusi zuen Saulok Damaskora bidean jauna, nola mintzatu zitzaion jauna, eta nolako ausardiaz hitz egin zuen Damaskon Jesusen izenaz. Ordutik apostoluekin batera ibili ohi zen Saulo Jerusalemen, jaunaren izenaz, ausardiaz hitz eginez. Greko hizkuntzako juduekin ere, hizketan eta eztabaidan jarduten zuen, baina hauek Saulo hiltzeko asmotan zebiltzan. Senideek hori jakitean, Zesareara eraman zuten eta handik Tarsora bidali. Eliz elkartea bakean bizi zen Judea osoan, Galilean eta Samarian. Jaunaganako leialtasunean bizi zen, eta eraikiz eta ugalduz zijoan, Espiritu Santuagandiko adoreari esker. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. zugana niren gorespena, bazar erdian jainko jauna. Zugana nire gorespena, batzar erdian gainko jauna. Beteko ditut neure promesak, begirune dizutenen aurrean. Asetzen aino jango dute behar zuek, gore txiko dute jauna, beronen bila dabiltzanek, bizi bedi zuen bihotza betiko. Zugana nire gorespena, batzar erdian jainko jauna. Oroituko dira eta jaunagana itzuliko, lurreko herri guztiak. Haren aurrean auspeztuko dira, herrietako familia guztiak. Haren aurrean auspeztuko dira, lurpean lo dauden guztiak. Zugana nire gorespena, batzar erdian jainko jauna. San Juanek bere gutunean kristau jatorren modura bizitzera gonbidatzen gaitu. Dejémonos animar por Juan en su carta que escuchamos estos domingos. San Joan apostoluaren lehenengo gutunetik. Ene seme alabok, ez dezagula hitzez eta ahoz maita, egitez eta egiaz baizik. Horrela jakingo dugu egiarenak garela, eta lasaituko dugu geure barrua jainkoaren aurrean. Gure barruak erredun garela esaten badigu ere, gure barrua baino handiagoa da jainkoa eta dena ezagutzen du.
Ene maiteok, barruak erredun garela esaten ez badigu, uste osoa dugu jainkoagan. Eskatu ala guztia hartzen dugu jainkoagandik, haren aginduak betetzen baititugu eta hari atsegin zaiona egiten. Eta hau da haren agindua. Haren seme Jesu Kristoren izenean sinetzi eta elkar baita dezagula, hark agindu zigun bezala. Haren aginduak betetzen dituena jainkoa agan dago eta jainkoa harengan. Honela dakigu gurekin dagoela, eman digun espirituaren bidez. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jesus, bere izatearen sakonena erakusten digu. Beretarrak izateko berari itxatxirik bizitzea dagokigu, haienak mahatxonduari bezala. Jesús nos invita a vivir enraizados en Él. Solo así daremos fruto abundante para el bien de los demás. Escuchemos con gozo. Puestos en pie, aleluya, vestus. Ni zuengan, dio jaunak. Nigan dagoenak, fruitu asko ematen du. Jesucristoren evangelioa, San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zien bere ikaslei. Ni naiz egiazko mahatxondua, eta nire aita da mahastilaria. Niregan fruiturik ematen ez duen haiena moztu egiten du, eta fruitu ematen duen guztiak kimatu, fruitu gehiago eman dezan. Zuek bai garbi zaudete, nik adierazi dizuedan hitzari esker. Zaudete niregan eta ni zuengan. Haienak ez dezake berez fruiturik eman, mahatxonduan ez badago. Ez da zuek ere niregan ez bazaudete.
Ni naiz mahatsondoa eta zuek haienak. Niregan dagoenak eta ni harengan fruitu asko ematen du. Ni gabe ezin bai duzue ezer egin. Niregan ez dagoena haiena bezala kanpora botatzen dute eta ihartu egiten da. Gero bildu eta sutara botatzen dituzte eta erre egiten dira. Niregan bazaudete eta nire hitzak zuengan badaude, eskatu nahi duzuen guztia eta izango duzue. Honek goresten du nire aita, zuek fruitu ugariak emateak. Horrela izango zarete nire ikasle. Jaunak esana, Eskerra zuri jauna, Alleluia, Alleluia, Kristau senideok. Lau aste dira, Pazko aldian sartu ginela. Gaurkoa 5. Pazko igandea da. Jainkoaren hitza, Jesusek gure fede bizitzan duen eragina aletzen ari zaigu. Lehen igandeetan, Jesus piztua bere jarraitzaileei nola agertzen joan zitzaien entzuten genuen. Azkenen aldiko igande hauetan berriz, Jesus zera ari zaigu esaten. Berarekiko fede harremanak nolako ezaugarriak dituen, eta nolako eragina duen guregan, gure bizitza guztian gainera. Fedea ez baita pentsatzeko modu bat edo iritzi bat. Bizi den Jesusekin dugun harremana da. Berezia guztiz. Fedea ez da daukagun zerbait. Bizi dugun harremana baizik. Joan den igandekoan Jesusek artzain onaren irudia erabili zuen. Gaurkoan berriz, jainko aita mahastizaina, Jesus mahatsondoa eta gu haienak irudi hori erabili du gaurko evangelioan. Eta hemendik abiatuz, Jesusen eta gure artekoa nolakoa den esaten digu. Ondorio asko atera ditzakegu gure fede bizitzarako. Entzun dugu. Ematen ari garen fruituak erakusten du norenak garen. Nori itxatxiak bizi garen. Non hartzen dugu bizitzarako zukua, jakia. Non elikatzen dugun bizia. Jesusek esaten digu berari itxatxirik bizitzeko. Berari loturik. Haienak mahatsonduari bezala. Horrela bakarrik emango ditugula fruitu onak, gozoak, benetan merezi duten fruituak. Besteentzako bizi emaile gertatuko diren fruituak. Behin baino gehiagotan erabili izan du evangelio honetan, gaurko evangelioan, zaudete niregan. Zaudete niregan. Ni aitarengan nagoen bezala. Guk askotan, nahi gabe gainera, pentsatzen dugu geu garela fruitu onak eta gozoak emateko erabakitzen dugunak.
Gu garela fruitu ona eta gozoa ematea zer den. Dakigunak. Eta erabaki egiten dugu. Pertsona ona izan nahi dut, horrela eta horrela, on egin nahi dut, nori gainera, honi, hari, norentzat onuragarri gertatzen gatzaizkion, guk erabakitzen dugu. Borondate honenaz gainera, eta ez dago gaizki. Baina haienak ez daki nolako fruitua ematen ari den. Mahatsa jasotzen duenak eta hauan sartu, orduan jakiten da zer nolako mahatsa den. Mahatsak ezin du esan nolakoa dagoen, nolakoa den. Guk ez dugu kontrolatzen zer eta nolako fruituak ematen ari garen. Suma dezakagu zerbait, baina kontrolatu ez. Fruitu ona eta gozoa ematen ari garen edo ez, besteek esango dute. Gu ez gara gai hori jakiteko. Zenbat alditan ustez on egiten ari garela, entredatu besterik ez dugu egiten. Eta aldiz, nola eta zertan gabiltzan oso ondo jakin gabe ere, beste mesedetan ari gara, uste gabean askotan. Zer egiten, nola egiten, zer bizitzen ari garen, guzti horri esker. Mahatsa, batzutan gertatzen da, oso dotorea eta potoloa. Dendara joan, eta han, mahats, mordo, ikaragarri honak. Eta deno daukagu eskarmentua. Erosten dugu, ondo ordainduta gainera, itxara joan, hauan sartu eta motela. Edo kerrago, garratza. Aldiz, beste batzutan, deno daukagu esperientzia, mahatsa hain itxuroso ez izan da ere, batzutan zimurtuta ere bai, itxosi xamarra, baina hauan sartuta, haze gozoa. Hala gure bizitzarekin ere. Joanek bazekien honen berri, eta entzun dugu lehenengo bigarren irakurgaian, bere lehenengo gutunean esandakoa. Ene seme alabok. Ez dezagula hitzez eta ahoz maita. Egiaz eta egitez baizik. Horretan ezagutuko dugu egiaren gandik garela. Eta lasaituko ditugu gure bihotzak jaunkoaren aurrean. Gure bihotzak erregun garela esaten badigu ere, batzutan ez gera topatzen mahats eder bezala baizik eta simurtu xamarrak eta gure bihotza baino handiagoa da jainkoa. Eta guztia dakiena. Fedean bizitzea, dena jainkoaren eskuetan ustea da, beregan sinistea. Uste ona berarengan jartzea, ez gure indarrean, gure itxuran, gure... Horrek ez digu lanik kentzen, lan egin beharko dugu, eta burundate honenaz jokatu hori bai. Baina bera izango da gure atxede, eta ez gure lorpenak, gure ustez, edo gure usteko lorpen horiek. Nori begira bizi naiz? Nor dut bihotzean? Non aurkitzen dut bizi iturria? Nire ekintzek erakutsiko dute? Niretzat eta besteentzat bizi poza naizen edo ez naizen horrek erakutsiko du nori itxatxirik bizi naizen. Nondik jasotzen dudan zuku hori? Horregatik beharrezkoa dugu nola goazen bizitzen begiratzea. Eta noizian bestei ere galdetzea. Zer nola sumatzen gaituzten? Ea bizia zabalduz eta poza sortuz gure inguruan?
ala bizia estutuz, kenduz, zapuztuz. Beti beharko dugu gure bizitza aztertu eta begiratu ea norenak garen ikus ahal izateko. Gure emaitzek erakutsiko dute nori txatxirik bizi garen. Eta beti eskatu beharko diogu Jainkoari bere grazia. Gure bizitza beraren eskuetan jarriz. Bera izan dadin gure janari. Gu besteentzako mahats onak gerta gaitezen. Eta ez mahats garratzak. Horixe da hain zuzen ere espiritua eskatzean egiten duguna. Hemendik 15 egunetara edo 3 astetara Pentekostez ospatuko dugu. Bueno, Jainkoen espirituak gugan. Hori. Eukaristia ospatzean, Jesusi esaten diogu gure barruan sartzeko beretarrak izan nahi dugulako. Ez izenez, izanez baino. Bere antzeko, mundu honen erdian, bizitzea tokatzen zaigun egoera hauen erdian. Egin dezagun gure fedearen aitormena. Sinesten alduzue Jainko aita algustiduna, zerulurren egilea? Sinesten du. Sinesten alduzue haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Maria Birjinagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena? Sinesten du. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza? Sinesten du. Jesukristo gure jaunaren aitak, gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan, betiko bizitzarako. Amen. Zenideok, Jesusek esan digu, niregan bazaudete eta nire hitzak zuengan badaude, eskatu nahi duzuen guztia eta izango duzue. Hitz hauek ematen duten konfiantzaz, egin diezaiogun otoitz zeruko aitari. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Eliza osoaren alde. Elkartasuna eta begirunea, askatasuna eta leialtasuna hasi daitezen gure harremanetan. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Gogoan izan ditzagun, lanik eta etorkizunik gabe aurkitzen diren gure gazte asko. Gizarteak esperantzarako bideak urrabi zaizkien, aurrera egiteko aukera emanez. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria.
aldiz Eukaristia bete-betean biziko duten aurren alde. Fededun helduon laguntza eta ikasbideari esker, Kristorekin bat izatera iritsi daitezen. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Eukaristia igandero ospatzen degunon alde, eta batez ere gure gaixoen alde. Azalkerian erori gabe, Pasko pozari zutzu eutsi dezaiogun, gure fedea indartuai atera dadin. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Egizu aita ona, zure maitasunean bizi gaitezela beti. Horrela, guregana hurbiltzen direnek, zu hobeto ezagutu eta gora zeitzate. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Senideok, egin dezagun otoitz guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Hoi jainko, sakrifizio honetako harreman miragarriei esker,
zeure jainkotasun bakar eta gorenean parte izateko grazia ematen diguzu. Egizu, sinesten dugun egia, egintzetan aitor dezagula. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin, gora bihotza, gaunagan dauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari. egokita eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestea. Baina poz handiagoz eta bereziki, Kristo gure Paskoa hila eta eskainia izan den aldi honetan. Bere gorputza gurutzean eskainiz, beren betera ekarri ditu lege zaharreko sakrifizioak, eta gu salbatzeko zuri bere burua emanez, bera eginda apaiz, aldare eta opari. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingeru guztiek ere, horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu, santu, santu bat, dire guztien jainko gauna. Zerurrak beterik dauzka zure diztira. Osana zeruko jenetan. Bedekatuak gaunaren izenean datorrena. Osana zeruko jenetan. Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalunduan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatua barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ire da piztu zara nakana, zu berriz etorri arte. Hau begua berri ona. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala.
Izan gogoan jauna mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Gaur Kristok heriotza garaitu eta bere bizi ileskorrean parte izatea eman digun eguna, igandea ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin eta eliz zerbitzari guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere. Arritzatzu zeure aurpegiaren argita. Erruki zakizkigu arren, gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolo santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren guztiekin. Haieken batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita, jainko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Amen, Salbatzaileak agindut erakutsiari jarraitu, beldur gabe kanta dezagun. gure aita, zeruetan zarena, saltu izan bedi zure izena, etor bedi zure renua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur, egun honetako ogila, markatu gure zorra, guk ere gure zordunei, markatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu zitentan baina atera gaitzazu gaitzeri. Atera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, bekatua eta eriotza garaitu dituzuna. Piztu zinenean, apostoluen artean agertu eta bake agurra egin zenien. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizara, gizaldi eta gizaldieta. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue bakea elkarri. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Erruki gauna, jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua.
Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Emaiguzu bakea. Ona hemen jangoikoaren bildotza, ona munduko bekatuak entzen duena. Zorionekoak maiontara deituak. Maitasuna nun aljainkoa, maita dezagun lagun urkoa. Munduko sinismenik handiena banu ere, baitasunik ez badut ez naiz ezer. Maitasuna nun hankainkoa, maita dezagun lagun urkoa. Ondasunak behar zuei banatuta, mirariak eginda ere, baitasunik gabe dena alfer alferri. Maitasuna nun hankainkoa, maita dezagun lagun urkoa. Bihotz handikoa, haserrerik ez du, maitasuna ez da zuzen gabeaz pozten, baizik egian du bere poza, dena barkatzen du, dena itxarota jasaten. Maitasuna nun hankainkoa, maita dezagun lagun urkoa. Maitasuna ez da behin ere hiltzen, profezidu baina bai dela maituko, hizkuntzak isilduko, da jakintza maituko. Orain fedea, esperantza eta maitasuna, hiru horiek dauzkagu, handiena maitasuna da. Maitasuna nun hankainkoa, maita dezagun lagun urkoa. Esker honez egin dezagun otoitz.
Zaude beti jauna zeure herriarekin, eta zerutar misterioak ezagutarazi dizkiezuenei, emaiezu beren izate zaharra utzirik, jainkozko bizi berriaren erara bizitzea. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bukatu da Eukaristia. Gaur hemen ospatutakoak, Jesusi entzundakoak eta bere mahaian parte hartzeak indar dezala gure fedea eta besteen aldeko zerbitzura eraman gaitzala. Izan aste ona, nahi duzuen arte. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jainko guztialdunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean. Eskerrak jainkoari.